Victoria Eugenia antzokian gaude Txirri Mirri eta Txiribitonek txutxupe saioa estreniatzen dutelako. Ze izango te da hoy? Ai ama. Ai ama ze zena. Lasai, Mirri naiz. Badakizue, ze zen polit hauek, egin dizkigu Nafarroako neska maja batek, Maribeltenak, eta berak dauka etxea Mendigorrian, eta egiten ditu horrelako gauza politak. Begira, Mirri zen iguala. Kaixo, Mirri. Kaixo. Gaur txutxupe estrainatzen aizea, bai, bai, ze oso urduri? Oso urduri eta pozik batez ere, oso pozik gaude. A ber, ze berri dazkagu egu ba, txutxupek beste ikuskezunekin alderatuta? A ber, lehenengo gauza txutxupe oiua. Txutxupe da gaiztakeriak salatzeko, trampak salatzeko, jolasean norbaitek zerbait egiten badu, esateko txutxupe gaizki egiten duenari. Horregatik da txutxupe. Eta noski gaurkoan etorriko da pertsonaia gaizto bat, txutxupe esan beharko dioguna. Hori da historia pixka bat. Eta nor da pertsonaia berri hori? Hor dago. Andatu. Ei, ama. Mus de kakamokordo. Mus de kakamokordo naiz. Eta negozioak egitea etorri naiz, Euskal Herrira. Bai, negozio asko behar ditut hemen. Eta negozioak gaiztoak aldira. Gaiztoak, bueno. Usaindunak. Bai, hori bai. Usaindunak. Baina dirua eman behar diaten negozioak izan behar dira. Dirua behar dut. Bai. Honek uste du garrantzitsuena dirua dela. Baina ez. Askoz gauza garrantzitsuagoak daude. Txorixo bokailoak. Adibidez. Baina txorixo bokailoa osteko ze behar dezu. Dirua. Eta gozea. Garrantzitsuena, dirua. Ai, honek ez du inoiz ez erulertuko. Txutxupe! Zia egiteko, zuentzat oso erraza da, berira. Bakarrik txutxupe oiukatu behar duzue. Ados? Ea ba! Aurrena txutxupe! Gatxara jengo dozi! Honetan, oso okupatuta zaudetela ikusi dugu, kontatuko aldiguzu zuen bira nondikan ibiliko den. Ba, a ber, abenduaren 26an izango gara Casares Kulturetxean, Donostian Larratxo auzoan. 27an Irunen, Amaia antzokian, kulturgunean. 28an Mungian, Olalde aretoan. 29an Goiz eta Arratsalde Bilbon, Kampos Elixeos. 30an Ermuan. Ermuan zokian.
Eta urtarrilaren bian, Gasteizen Mendizorrotzan, hor jende pila bat sartuko da. Eta zu biotatik zein egingo ditu gaiztakeri gehiago? Berak. Mirri da. Mirri. Nik negozio onak egiten ditut. Ni naiz gaiztoa, ni biurria naiz. Oso diferentzia handia dago. Kusi duzunez, Euskal Herri osotik bideiatuko dugu negozioa aurrera eramaten. Bai. Negozioa behar dugu. Beti berdin, Japenaz. Ikasiko du honek. Bueno, ba, ea negozioak eta baitere irribarreak zabaltzen dituzuen Euskal Herri osotikan. Hori, seguro. Gozatu nahi nuke zuk bezala aspertzen hau bakar dadea Aitor, arratsaldeon. A ber, kontatu, zeintzuk zeate zuek? Pez, gurean, berdin nintantza taldea, eta hauten, pez, gaur, paiazek, konbietu digute, behaien, ezen nali da, behiekin tantzatzea. Eta ilusia handia izango dezu ez, paiazekin dantza ez da egunero egiten? Hombre, dantza egunero ez egiten paiazekin, baina guztata, kizun ilusia handia. Eta, seguro, izango dela, esperientzi polita. Noski baietz. Eta horregatik eman aldiezu ezuek paiazoei berdin isaria? Bai, eman gediogun 2014ko abenduaren 3an, zan asteazkena, eta opari bat egin gendigun behin obran berriagatik. Oso ondo ba, gaur ere zorte asko eta dantza asko egin, eh? Bale, ezkaidik asko. Zuen. Thank you.